ongi etorri Etxegorria podcastaren bigarren denboraldira. Gaurkoa denboraldi berriaren lehenengo kapitulua izango da, eta Nagore izango dugu gurekin, ongi etorri Nagore. Eskerrik asko. Aukera ezin hobea izango da Nagoreren lana, bizimodua, afizioa eta beste gauza asko gehiago ezagutzeko. Eta horretarako bere tailerrera etorri gara, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Eta, nahi baduzu azaldu pixkat nor zaren, ondik zatozen. Nagore naiz, 24 urte ditut, eta, berez, gizarte langintza ikasi nuen, baina duela 4 urte zeramika egiten hasi nintzen, eta orain, bete-betean aritzen naiz honetan, eta hemen Aitona Amonen etxean daukat nire tailerra, abetxukon. Eta nondik dator zeramikaren ideia? Duela 4 urte hasi zinen, baina, nolatan edo zergatik? Hasi nintzen pandemia eta gero, eta, pandemia ostean hartu nuen erabakia bat terapian hasteko, eta hori psikologarekin nengoela, saio batean atera zen gai hori, esan nion, pandemian zehar ondo pasatu nuela, komien artean, eskulan pila bat egin dituen, eta denbora nahikotxo aprobetsatu nuen, eta hori komentatu nion, nire arreta ditzen zuela zeramika probatzea, eta zimaz ez da esan zian, nire egon badaukat, eta tailer badauka, orduan, animatzen baldin basara agian probatu dezakezu, eta hori badeitu nuen, eta hasi nintzen, astean behin joaten, ostegunetan 2 ordu, eta pila gustatu zitzaidan, gehiegi. Eta nola bizi izan duzu zeramika eta beste 10.000 gauza egiten dituzunak parean egoten edo egiten edo konpaginatzea bat egitea? Claro, hori hasiera batean joaten nintzen bakarrik 2 ordu, eta ikasten ari nintzen, baina gogoratzen dute hori ekainean gradu amaierako lanarekin nengoela, eta bitartean katilloak egiten, eta batean hasi nintzen hemen tailerra prestatzen aitarekin, eta orduan denbora super askar pasatzen zitzaidan hemen, eta gero beste gauza batzuk egin behar dituen baita, baina orain nire lana dela, zailagoa da guztia konpaginatzea, ze azkenean nik nire ordutegi bat ezarri behar dut, eta hori super zaila da. Eta gainera, gustatzen zaizun zerbaitekin, denbora kontrolatzea zailagoa da baita. Orduan, saiatzen naiz, gero baita ere, kirola egitea gustatzen zait, orduan, alde batetik bestera beti, baina, azkenean, sorte gaukatze nahi duena egiten dut, eta suposi nago. Oso ondo. Eta zen momentutan erabaki zenuen zeramika zure lana izango zela? Hori, eskara, llegatu zen momentu bat, non ezin dituen gauza guztiak egin, eta esan nuen Nagore. Hau asko gustatzen zaizu, momentu honetan, ondo jaten ari da, orduan agian erabaki bat hartu behar duzu, gauza batzuk utzi, eta honetan zentratu. Eta hori pasaden urtean banengoen lanean zeramika tailerrak ematen, udaletxe batzuetan eta gizarte etxeetan, eta baita ere autonomoa izateko erabaki hartu nuen, eta hortik aurrera serioago jarri nintzen, gauza batzuk utzi eta honetan zentratu. Eman izan dituzu tailerrak ere elkarte batzuetan eta barrez? Bai, hori da, azkenean da, gizarte langintza guztizalde batera ez usteko, ez dakit, modu bat, ze hori elkarte batzuk, nik egin dituen praktikak Asafesen, eta hor hasi nintzen tailer batzuk ematen, eta gero beste elkarte batzuetan ere eman ditut, eta erabiltzaile ezberdinekin eta publiko ezberdinekin lan egiteko aukera ere badaukat horrela. Esaldu aldi guztu zer den Asafes elkartea. Bai, barkatu. Eske da buru osasuneko gaixotasunak dituzten pertsonen elkartea, eta hortxe egin dituen praktika, gero lan egin dut baita ere, baina orain jaten naizenean da tailerrak emateko, ez gizarte langile bezala. Erabiltzaileekin egiten duzu. Hori da, bai, klaro, bai. Zer bai. Eta esan duzu duela urte bete edo, aurreko ikusi genuen sareetan egin duela urte bete autonoma zarenetik. Zorionak. Ez dakite. Zorionak edo, zoritxarrak. Bai, Hori kontatzeko pixkat zure esperientzia eta zure bizitzan ze eragin izan duen honek. Erabaki zaila izan zen, baina oso gogotzu nengoenez, esen nahi zaila izan. Baina, klaro, nire gurasoei esan nionean, eta maila azkenean, autonoma izango naiz, egingo dut autonomo moduan hasiko naiz lan egiten,
eta horrela baita ere, beste aukera batzuk ere izango ditut, azoka batzuetan ere parte hartzeko eskatzen dizute. Orduan modu honetan, gero batez ere Gabonetako azoketan eta parte hartzeko edo Erdi Aroko azokan bai, eskatzen dizute, orduan, erabaki hori hartu nuen, eta, nire gurasoak beti animatzen naute, eta urte hau, oso ondo joan da, ez dakit datorren urtean nolakoa izango den, gero ja badakizue hau, oztopo asko ditugula, baina momentuz ondo doa, eta horrela. Merezi duzu, orduan ondo joatea. Eta adibidez, Erdi Aroko azokan egon zara azkenengo honetan, Eta zu baita? Han ikusi berbenetan, hori da, beti bezala. Eta ze izan da zuretzat olako merkatu hain ikusgarrienetariko batean parte hartzea, ez? Gasteizkoa izateko, oso ikusgarria den merkatua da, jende asko joaten da, asteburu oso bat da. Zer izan da zuretzat hor parte hartzea? Niretzat oso berezia izan da, batez ere beti joan naizelako azokara, erosteko gurasoekin txikitatik, eta orduan beste aldean egotea oso polita izan da. Aurreko 2 asteak izan ziren lokura bat, ze oso denbora gutxirekin prestatu nuen azoka, baina gero hor egon daia oso pozik. Oso nekatuta bukatu nuen, resaka handian eukan gero, baina oso polita izan zen, jende pila bat, eta giroa baita, eguraldi ona. Eta zaudenean aurreko 2 astetako lokura Azten zaizu, bai, total. Bai. Eta ze merkatu gehiagotan egoten oizara edo gono izara? Karo, ni hasi nintzen azoka solidario batean, Miguel de Cervantes ikastetxean, eta gero egiten dituen auzoko azoka batzuk, eta orain egiten ditut auzoan ere hemen Abetzukon jaiak direnean jartzen naiz, eta gero batez ere prestatzea azoka potenteak direla Gabonetakoak. Eta pasen urtean eta aurten Florida Parkean egongo naiz, hor kaseta politorietan, hotza pasatzen, baina hortxe egongo naiz pozik. Karo, eta orain Gabonak datozela, izkinaren bueltan ditugula, hariko zara berriro zoro moduan, piezak egiten. Lagunik esaten diet astunitaz, Gabonak pasatzen direnean saiatzen naiz guztia konpaginatzen eta nire bizitza soziala baita ere mantentzen, eske bestela, baina Gabonak dira oso ponente, eske bakarrik bi esku ditut, orduan, Eta zein izan da zure merkaturik gustokoena edo zein da zure espaziorik gustokoena piezak saltzeko edo egoteko? Eske azoka hau bukatu egin da, baina merkatuz azoka egiten genuen Kubigelan eta oso berezia zen. Sortzen zen giroa, klaro, ni ezagutzen nuen diskoteka moduan, azoka bat egiteko toki bat bezala. Eta hori, egin nuen lehenengo aldian, izan zen hemen egon nintzen azken egunean, ez nengoen hemen nire katiluekin eta nire kuenkoak saltzen, ez? Eta hori oso berezia zen, baina, orain ez du egingo, baina Gabonetakoak batez ere. Eta egia da ere, merkatuetan piezak daudela hemen bezala, ez? Horrela, porarte magia jarrita. Baina, jakin badakigu, prozesu oso luze baten osteko piezak direla. Ez dakite kontatu nahi diguzu nola den zeramikaren prozesua. Gero ezagutuko duzu ezu, zartuko zaituzten tailerrera, baina, azten da guztinarekin, eta moldeatzen da, teknika ezberdinak daude. Ni momentu honetan gehien erabiltzen dudan teknika da tornoaren teknika, zeramika banatzen da, zeramika eta alfareria moduan, alfareria egiten da tornoarekin, zeramika egiten da modelatzen. Eta ni hasi nintzen modelatzen, baina gero buru gogorra nahi zenez ikusten dituen bideoak eta esan nuen, tornoa probatu behar dut, eta orain horretan aritzen naiz. Orduan, lehenengo egiten da pieza, eta guztina fresko eta bigun dago, eta gero lehortzen denean, denbora luze bat pasatu behar da guztia lehortzeko, eta guztiz lehortuta dagoenean, oso garrantzitsua da lehortuta egotea, guztiz lehortuta, labera sartzen da, lehen aldiz, 1000 gradutara, gutxi gora bera 8 eta 10 ordu bitarteko labakadak egiten dira. Eta gero behin ateratzen dela, hori zeramika da,
ez da guztina, ja zeramika bihurtu da, baina esmaltatu behar da. Direla pintura bereziak, kolorea ematen dioten pinturak esango dugu. Eta hori esmaltatzen da, berriro sartzen da labera, eta ateratzen denean, horrela ateratzen da. Batzuetan ateratzen da, beste batzuetan ez, baina bai. Eta zuk gaur egun azkenan sortzen dituzu pieza eta gauza pila bat, eta sortzen duzu loturaren bat pieza horiekiko edo ezakit esken ikusten ditut hain politak eta nik egingo banitu, guztiak nahiko nituzke niretzat. Bai, hori gertatzen zitzaidan hasiera batean, baina, klaro, gero, nire gurasoak ja esan zuten, nagore, ja, nahikoa, ja ez dira, edalontzi gehiago sartzen hemen sukaldean, zerbait egin behar duzu, eta oparitzen izkien lagunei edo familiari, beti urtebetetzeak zeudenean, ni zeramika oparitzen nuen beti. Eta hori, baina orain bai batzuetan kostatzen zait, oraindik. Pieza guztiak desberdinak dira, inoiz ez da zerbait berdin ateratzen, orduan batzuk kostatzen zait, eta txikimendu hori daukazu, bai. Eta nondik lortzen duzu inspirazioa edo ideiak, beti dituzu ideiak edo batzutan geratzen zara ideiari gabe, irudimena, noraino? Bueno, ez dakit nondik ateratzen dudan, berez, azkenean azten zara sortzen eta batzuetan ez dakizu nondik datozen ideia horiek, eta gero agian konturatzen zara eta niri asko gustatzen zait lanari tekstura egitea, eta egun batean egin nuen diseinu bat, eta gero ikusi nuen eta zela nire nire etxeko sofaren patroi iaia berdina. Eta nik ez nuen horregatik egin, baina hori azkenean ikusten dituzun gauzak, gero batzuetan erreplikatzen dituzu beste modu batean, beste kolore batean, eta orduan pixkat guztia. Bai. Eta gero aserreare izaten duzu batzuetan, ez? Bai. Piezak apurtu zaizkizuenean edo ez direnean ateratzen, ez? Claro, bai. Hori gainera, nik uste dut oso exigentea naizela zentzu horretan, eta asko kostatzen zait zerbait gaizki ateratzen denean, esatea, prozesuaren parte bat da, ez da ezer gertatzen, ez bazait ondo ateratzen, edo apurtzen dut, edo berriro hasi, eta orduan hori kostatzen zait, eta gero beste batzuetan superpozik nago pieza batekin, oraindik ez da labera sartu, eta batean toke batekin, apurtzen da. Eta, klaro, hori latza da. Nola ematen duzu hori? Gaizki. Gaizki, batzuetan esaten duzu, jazta. Lanaren parte bat da, baina batzuetan gertatu zait, hori, erdiaroko azoka prestatzen ari nintzela, eta denbora gutxirekin. 2 egun edo 3 geratzen ziren, eta batean zerbait apurtzen zait. Kriston haserrea, aitari deitu, aita behitu zer gertatu zaida, apurtu egin zait lanpara bat, eta hori, baina gero esaten duzu, prozesuaren parte bat da, eta... Bai, txarrako eta norako. Bai, eta ondo ateratzen denean, imaginatu zelako poza. Eta asko aipatzen duzu zure aita, ez? Hau ere gainera zure aitona amonen etxea da. Bai. Agerian usten duzu, ez? Familia eta lagunarteko babesa soberan duzula, ez? Bai. Kriston sortea daukat zentzu horretan, nire gurasoak hasieratik naiz eta ni hori esan, eta orain, nire ama gizarte langilea da. Berdina ikasi dugu. Orduan berak esaten zidan, orain, agian, azterketa hau aterako da, agian, prestatu dezakez eta ni ama eski. Benetan, inoiz ez ditut arazoak izan ikasteko, gustatu zait, baina eski orain ez nuen sentitzen hori egiteko nahia edo gogoa. Orduan, egia esan ondo hartu zuten eta beti egon dira nire alboan. Aita, ama, nire familia osoa, lagunak baita, hori lehenengo azokan guztiak etorri ziren, guztiak erostera, eta ni nengoen superposi nire lagun guztiekin, eta hori beti pila bat eskertzen dut. Hori da gehien gustatzen zaidana. Eta beti esaten dut, gainera orain, gero eta jende gehiago etortzen dela, edo azoka potenteagoak direnez, jende gehiago etortzen da, jende gehiago ezagutzen dut, eta hori, niri ilusioa egiten dit, hori etortzean, erekin hitz egitea, eta salmentak alde batera geratzen dira benetan. Niri hori asko gustatzen zait jenderekin egotea, eta aita badaukat ja, aita dago beti hemendi, laguntzen,
baina bai. Osondo. Azkenan horrelako bizimoduan ere garrantzitsua izango da babesa eta harreman desberdinak izatea, ez? Eta ez Bai. bakarrik lagunak edo familia baizik eta igual merkatuetan kointziditzen duzunean beste jende batekin, artisauekin eta bar, zelako giroa sortzen da edo ze esperientzia izan duzu zuk horrekin. Claro, osea, alde batetik daukat nire lagunen babesa, baina gero baita ere azokak egiten dituzunan ahala pertsona asko ezagutzen dituzu. Eta pertsona oso garrantzitsuak ezagutu ditut, eta gaur egun nire lagunak dira, eta oso bereziak dira baita, ze azkenean beldur horiek eta gogo horiek konpartitzen ditugu, eta gauza horiek hitz egiteko espazio oso segurua eta polita sortzen da hor. Eta hori sorte handia daukat, ze emakume oso politak ezagutu ditute bide honetan, eta hori beraiekin asko konpartitzen dut, inspirazioa ere, haietatik etortzen da, pila bat, eta gero bakoitza bere gauzak egiten ditu, batzuetan egiten ditugu elkarrekin, eta hori oso polita da bai. Kolaborazioak eta horrela, ez? Claro, Dituzu, bai. Kolaboro. Bai, baina hori jendeari gustatzen zaio, azkenean, artizautza da. Eta gainera, elkarri laguntzen badiogu, asko hobeto. Ze ja oso latza da honetan aritzea, gutxienez elkarri laguntzea. Txe guai. Bai. Oso ondo. Orain, zikintzera. Oso ondo. Bai. Lokatzetara. Tatzean daudenak ere. Vale, bueno, hau buztina da, erabiliko dugun buztina. Eta lehenengo pausua da buztina amasatzea. Orduan amasatzen da horrela. Bueno. ¿Cómo está quedando? Horrela. Eta orduan, behin amasatuta, goaz tornora. Bueno, basiko gara. A ber, lehenengo pausua da, buztina zentratzea eta erdian mantentzea. Orduan, indar apur bat egin behar da. Eta gero buztina, nahiz eta amasatu, nahiz eta aldez aurretik amasatu, hemen tornoan gora eta bera mugitzen dugu, baita ere amasatzeko eta ura ere amasatzeko. Osea, eta ura banatzeko, eske oso zaila daitz egitea eta hau egitea. Aldi berean. Vale. Claro, baina ez dakigun prozesua. Asmatu. Vale. Bueno, orain. Horregatik saiatzen da, baina ezin dugu. Bai, saiatuko naiz. Asko zikintzen zara, hau egitea. Bai, ile eta guzti. Orduan ez duzu maskarillarik behar, ez? Bale, orain ja, gutxi gora bera zentratu dugu. Eta urarekin zer lortzen duzu? Eske bestela, eskuek ez dut irristatzen, eta buztina ez du hain ondo biratzen. Bale, listo. Eta orain, ja, abiadura moteltzen dugu ze bestela hau. Desastre gutza bihurtzen da. Eta irekitzen dugu. Zer egingo dugu orduan? Arroi bat, ez? Bale. Eta tornaren aurrean dokazu izpilu bat, zertarako erabiltzen duzu? Horrela ikusi dezaket, hobeto ikusi dezaket, pieza erdian dagoen ala ez.
laguntzen nau hori ikusteko. Osoa estetik da, ispilu aurrean izatea. Bai, garbitu dudalako. Zelen zegoen buztinez beteta. Bale, eta orain ja hasten gara paretak lantzen. Eta buztine egotzen. Eta prozesua beti egiten duzu isiltasunean. Ez. Musika jartzen dute edo podcast batzuk, zuenak adibidez. Bai, entzuten ditut. Baitu. Ez, normalean hemen tailerran ez nago ia inoiz isiltasunean. Osea, bakarrik bai, ze, bueno, normalean hemen ez dago inor, baina beti nago edo musika entzuten, edo, bueno, torna egiten dudanean ez, ezin ditut bi gauzak aldi berean egin, baina serie asko ikusten ditut baita. Ez maltatzen dudanean edo. Ba. Eta hori egin behar dugu guk ere. Bai, apunteak hartu. Saiatu bai baina egin. Pazientzia handia izan behar duzu ere honekin, ez? Bai, batez ere hasieran ikasten duzunean, Ba, orduan nik ez dut egin. Nola kalkulatzen duzu lodiera? ba, zaila da. Hasieran ikasteko, egiten dena da behin egiten duzula pieza, erditik moztu eta ikusi. Claro, ja pieza hori ez du ezetarako balio, baina horrela ikusten duzu baita ere, ba, gutxi gora bera ondo egin duzun ala ez. Baina bestela, ba, bueno, ikutzen, azkenean, ez da inoiz perfektua. Baina... Karo, oso fina baldin bada, erraz apurtzen da. Lodiegia baldin bada, pila bat pisatzen du. Orduan, bueno. Eta orain ja, buztina gutxi gora bera, ba, zilindro osotik banatu dut, eta orain ja forma eman aldiogu. Eta zer erabiltzen duzu barrutik, esponja bat? Bai, ze, ura botatzen dudanez, bestela ura geratzen da horbean. Ah, bale. Lehortzeko. Hori da, bai. Egongo diogu tripa. Ja, tripa ez. Ostia, perfecto egitea, eta gero saiatzea, gezako. Claro. Hau moztuko dugu gero ikusteko, a ber. Erditik. Nahi baduzue? Eta nola dara masu mozterena hori? Guen esan duzula gaizki ateratzen zituzuna eta hori gero te gustatzen. Bueno, baina, karo, mozten ditut, normalean, ba, ariketa bat bezala berotzeko pizka bat. Gero bestela ez, ja, serio jartzen izenean edo, ja, piezak egin behar ditudanean ez ditut mozten. Ze bestela, ja, bueno. Bueno, gutxi gora bera. Eta, claro, nahi... Ondo ikusten duzu forma. Bai, primeran. Ia aurpegitik kentzeko, orain, como... Claro, normalean, ez dut horrela ia eramaten. Ze orain, ukitzen baldin badut egiten ditut metxak. Así que, bueno. Eta berain, buztin guzti hau, soberan dago. Ze, buztin hau lagundu digu, ze bestela, ba, normalean batzuetan, ba, pieza erori daiteke edo sostengu bezala erabili dugu, orduan hau. Beitu, hala. Txori bat. Bueno, ba, listo. Gutxi gora, bera, gero hau berriro jartzen da tornoan, pizkat hortuta dagoenean, ematen zaio buelta, egiten zaio ipurdia, eta gero ba, tekstura egiten diot baita. Jarroi eta zulo egiten zaio behar? Osea, padrenari, eso es. Ez, bestela... Eta ura erortzen zaio, ez? Inkontinentzia hori. Vale.
Orduan, orain, ikusiko dugu, a ber. Bueno, nahi baduzue ez, baina. Hau, hemendik kentzen da. Piskat pisutsua. Ojalá grabar eso.